Pandemia nahikoa ez balitz, egundoko krisi mundialean murgildu gaituzte agintariek. Herrixea alduen moduan ari da, egoera kudeatzen. Mas mediaren manipulazioaren ondoinura dantzan gehienak, eta gutxi batzuk kalima informatiboaren erdian egia bereizten saiatzen. Ez baita erreza ezer ere ikustea jasotzen dugun informaziotik haratago. Badago, ordea, gehiegi begiratu gabe argi eta garbi ikus daitekeen kontu bat. Alegia, pseudo ongizate garaietan lortu diren hobekuntzak krisi garaietan zalantzan jartzen direla. Haietako bat, oso bistakoa, hainbeste borrokatu diren aurrerapen feministak dira. Emakumeon egoerak gaur egun hastapenetako sufragisten borroka ekartzen digu gogora. Ustez konkistatuta geneuzkan esparruak bapatean eta nahasmenduaz baliatuz berriro plazaratzen ari dira. Abortatzeko eskubidea da esparru horietako bat. Orain arte zuloan, une egokiaren zain egon diren arratoiak zientoka ateratzen ari dira beren gordelekuetatik. Esan bezala, krisi garaiek oilartuta. Urtetan isilik egon diren horiek, une honetan arrotuta dabiltza beren etengabeko emakumeon askatasunaren zapalkuntzan. Hau, gerra bat da. Ez gara isilik geratuko. Aurrean izango gaituzte. Gu gara, arratoi arrapariak. Neskak, egoera larria da. Bueno, neskak, eta ibai, noski. Zerri asko, ni beti zuekin, Una din noi, Rafaela. Aizue gauza bat esan dezaketnik? Jakina, hau gune librea da, ez beste batzuk bezala. Bueno, esan behar dut, ez zaidala ondo iruditzen, gure arerioak aipatzeko arratoiak erabiltzea. Ze kulpa dute arratoiak? Arrazoi dezu miren, erabili ditzagon labezomorroak adibidez. Eta zergatik labezomorroak? Bueno, badakizue emeak arrak baino handiagoa diala? Horrek, zerbait esan nahi du. Ja, arrazoi duzu. Bueno, eta zer erabili genezake orduan? Gizonak, zuzenean... Aizu, ni gizona naiz? Barkatu. Tira, erabakiko dugu hori pixkat aurrerago, ez da? Kontua da, zer egingo dugu, zer neurri hartuko ditugu aurrera begira? Erreakzionarioen aurkako kontramanifestazioak. Denak ados? Bai. Ados, orduan, hau batez onartuta kontramanifestazioak. Bai, baina ez zaiztu iruditzen zerbait gehiago egin beharko genukela? Arrazoi, eraso larriak erantzun larriak behar dituzte. Zu jaurtigailua? Ideia hona da, baina arazotxo bat dugu, gure jantziak akaso ez direla zuaren aurkakoak, ignifugoak. Bueno, orduan, zu jaurtigailuak erabiltzearen aurka denok, bai ala ez? Bai, tamalez. Bueno, hau batez onartuta zu jaurtigailuak ez erabiltzea. Beste proposamenik? Bueno, zu jaurtigailuak erabilia izateko diru bat inbertitu dezakegu. Arropa ignifoak erosiz? Bai. Bale, arropa ignifoak erostearen alde denok, oso ondo. Hau batez onartuta. Zu jaurtigailuak erabiltzeko hau batez onartu dugu? Eraso larriek erantzun larriak merezi dituzte. Hau pazuek, ongi etorri, eta hasteko nola ez gure etxeko perlak, Amaika Telebistako perlak, Nafar Away, zer de Jerry. Atzera, aurrera eta gora begiratuz. Pues hemen gaude Bakubarriku Perlen tailerrean, eta hemen normalan lan egiten nire aitak, baino proiektua gaude biak lan egiten. Ados? Proiektua da materialak berrerabiltzeko proiektu bat. Egokitutako haragi jale hutsak gara. Moralista desnaturalizatuak, baina pozik hartzen ditut egun berriaren lehen. Murugarren gaude, Lizarraldean, de Jerry, baieran, eta hori. Herri txikia da, baina, ez dago ez taberna ez ezer, baina jarri genuen sagardotegia. Sagardotegia. Bai. Nola du izena?
Aldaiondo sagardotegia. Pixka bat hemengo toponimia berreskuratu zartu genuen bidexka honen izena eta jarri genion sagardotegiari hori. Orain gauero ibiltzen nahi, bide ilun eta desolatu eta... Hau txiritinga da. Txiritinga? Txiritinga. Zer da txiritinga? Garagardotegi bat eta hamburgueseria bat. Ikaragarri, handitzen ari zait baina, baterez nau arduratzen horrek, zeren pozik hartzen ditut egun berriaren lehen, eguzki pritzen, zenfinean bizina izenaren seinale. Hemen onduzan bataia bat, onduzan ekainan ezakiz urtetan. Eta hemen egiten da ospakizun bat, antzerki bat, hori horren rekreazio bat. Beriota, etorkizuneko gizaseme perfektua. Adene galdetzen didake. Eso he dicho que no. Venga, va. Eta horixe ikusi duguna, Nafarra Weien ikusteko badakizu, nahieran ere sartu Ramaikan, eta hortxe izango dituzue gure etxeko perlak. Eta zer gehiago gure perlak? Martxoak 8 oraintxe pasa berri dugu, baina Hamaika telebistak merezi duelako. Eta guk, emakumeok ere, bazen berreskuratzen. Martxoak 8 ditu gaur. Arratsaldeon guztioi emakume langilo nazioarteko eguna dugu. Gabon guztioi martxoak 8 ditu gaur. Alaxe da, gaur martxoaren 8. da. Gizarteak ezarritako rol zein estereotipoek, hau da, arduratsua, isila, argala, titiduna, ondorio psikologikoak eragiten dizkiguten neska ikasleoi. Beste behin, zaintzaren ardura emakumeongan. Ta esan dezagun argi, etzarela beste egiten ari. Ora, borroka, feminista! Ora, borroka, feminista! Ora, borroka, feminista! Gaur ikusi da, aktivismoa berpiztu aldala. Bat, non batez ere egiten duguna da konektatu beste lehen, lehen zegoen emakumeengan eta berriro gogoratu egin dutenak. Beste aldetik errebindikaziorako, orduan erdingunean oraindik ere ipini behar ditugu hainbat gauza eta hainbat erronka ez dauzkagunak oraindik ere, ez da sortatuta. Bost edo 6 urte, egun honetan, igual hainbat gizonek zoriontzen gintuztela, zorionak emakumeak una gala. Eta ni zan, ez dut nahi ni zoriontzia, ni errespetatzea nahi. Ustelduko zaitu, libratzen zaituzten kartzeletan. Amaitu da eliza, luzekia da zure kri. Gure aizpek eta amek eraman duten borroka seitu behar dugula. Zer egin aldezeko, feminismoa, gero feminismoa eta berriro feminismoa. Eta azkenean 3 urte eta gero badator, korrika badator! Martxoak 31ean hasiko dugu Amurrion, eta badakizue, 10 egunez, jota zu. Izango gara hor Hamaika telebistan zuek ikus dezazuen 3 urte atzera kontaketa. Amurrioko AEKak iragarri duenez, egun osoan zehar izango dira ekitaldiak, bai lauterdietan hasiko den lasterketaren aurretik eta baita ostean ere. Hala nola Amurrioko txistulariak eta trikitilariak herriko kaleak girotzen arituko dira goiz-goizetik, arratsaldeko 3 aurrera aldatz elektrotxarangak hartuko ditu plazak, korrikaren hasiera heldu bitartean eta beranduago 6 aurrera gozategi, izate faltsua eta dupla taldeen kontzertuak izango dira. Eta hor hasi gara ikusten atzera kontaketa, neskak eta mutila, markatu bai. Badatorrela, atzera kontaketa, barkatu. Badatorrela, atzera kontaketa, hasi dugu gogoa. Korrika kulturala bakarrik entzutearekin ja gogoa, ez da grina. Korrika berekin dakarren guztiarekin. Alaitasuna, ez? Udaberria, euskara. Bai, eta luzaketak.
Eta agujetak, bergintzeak. Bai, ez da, inoiz korri egin duen, ez duen edo norri ikusi daiteke gaur egun kaleetan bere 200 metro horiek duintasunez egiteko, ez da? Korrika ez da Benidorm. Hasi zaberoketak egiten ekine? Korrika ez da Benidorm. Bai, gure familiak badu Kortes inguruan kilometro arruta. Guk ohiko moduen Pirineotako ez dakize, zuek ez dutelako ezer inguruan behintzat bizitzen, pairatzen. Bai, nik jaso ditut pare bat gonbiapen, goizeko 6 bat. Esan nahi duzu jungo zarela, ez da? Bueno, berra da, bai, ez pentsa, ez? Eta nora, sekretua da? Hasi berra. Eta gero beste bat, ez da goratzen, iraziertekoa, ez dakit zer duten. Hau izaten da, mendian gora eta bera dabiltzanak alaxe egiten dute. Ez dakizen mendi gailurri egin eta lehenago izeko 5 korrika pixka bat, gero bizikleta hartuta turmaletetik 11 aitera pasatzeko. Edo, aizu, gau pasa egiten badin badago, baino tuteran, Hoi esan behar nuen, goizeko 5 korrika denak egin dugu, baina izan da, ordu txikitan pixkat luzapen bat egin da, ez da? Jeki beharren 5 izan da luzapen txikia. Bueno, goizeko 6 geratuzkero, saltzera joan daiteke oso gustora. Beraz, igual joan ganez. Begira. Igual joango gara. Ondo, esaten ari gara, tutera Euskal Herritik punta batetik besteraino igaroko dela, baina ez karrik Euskal Herrian, mundu zabalean ere bada korri egiten duenik. Zaharrak berri nioen, zarrunoak berri, izan ere, ez dut Askabide klinika esango, baizik eta Gipuzkoan 14. astera arte haurdunaldia eteteko baimena duen, edo eta hobe esan da, Jaurlaritzak zerbitzua eskaintzeko daukan klinika pribatua, bai noski, baina Jaurlaritzak, osasun sailak, ez Osakidetzak, osasun sailetik inspekzioa ikuskaritza, hasi gauza hauek pixka bat errepasatzen, ze hortik dator kontu guztia, beraz, zaharrunoa diodanean ultrakonservadore, ultrakatoliko garai zaharretara eraman nahi dituzten guzti horiek, zaharruno guzti horiek, zerbitzu publiko baten kontra datozela aipatu nahi nizuen. Eta Ekil doktorearen kareta hau baliatu nahi nuen, ze goazen bideia pixka bat egitera izan ere, aizue, badakizue badatozela, ultrakatolikoak badatozela rekonkistara, Zugarramurdiko sorginen aldekoak zarete, ezta? Hauen kontrakoak, izan ere ikusi dezagun, abortorio hitza erabiltzen dute gainera, izan ere badirudi toki luizun bati buruz hizketan ari direla, toki ilun bat, eta bertan emakumeek gauza ilunak egiten dituzte, ezta? Ez legezko eta osasunarekin lotutako zerbitzu publiko bat eta zari gara, baina beraiek abortorio hitza aipatu dute, eta gainera manifestatzeko deia egin gainera, datorren apirilaren 2. etorri behar omen dute. Garizuma garaia da, ez da Ruperre Ordorikaren diskoa soilik, por cierto, egun hauetan sare sozialetan Ruper Ordorika gora eta bere ikusi duzu, Ruper Orkorrika asmatu genuen, sartu Googleen eta datorren astean lasai ekarriko dizuegula. Baina iragarki hau egin eta gero, abortoriotaz ari gara hizketan, ezta? Hauxe da aldarrikapena, kuaresma garaian daudenez, gure harimak garbitzeko datoz klinika atarira, bertaratzen diren emakumeak jazartzen dituzte, jazarri, hau erasotzea da, eta eskua jarri gainean baita ere, izan ere, auzokide duten emakume jator bati gainera jo ere egin diote. Berein aldarrikapetena, errezatzea ez dela delitua.
Izu, otoitz egitea norberaren tokian ez dago gaizki, baina bestaren espazioan sartu egiten ari zarena, gaizki egiten ari zarela esan, eta gainera zugatik otoitz egingo dela? Y tengo que deciros que gracias a que venimos hemos podido rescatar a más de 1000 bebés. Bai, seinalatzen, elbidea, manifestatzera etorri eta bide batez, ez dakit, baten bat jo, erasotu, ez? Zergatik ez, hemen karta librea, izan ere, Ukrainan boxeko bat agintean dago, eta hemen laster beste bat izan dezakegu, ez da? Beraz, hasi motorrak berotzen, ez da? Somos más y seremos más todavía la próxima vez. Ni tú ni nadie nos intentará robar. ¡Viva España! ¡Y viva! ¡Viva! ¡Viva España católica! Harrapatu duzu ez da? Ibaik egin du. Viva España katolika. Rekonkistarena ez da txantxetarako kontua, eta ez pentsa hau mugimendu feministaren parte diren eragileen kontua denik. Hau guztion kontua da, eta argi ze badatoz, eta honi frenoa jarri ezean, sukalderaino sartuko zaizkigu. Gaur haserrenago ez da, antzematen da. Ekilekin itzuliko naiz, baina maidazue arnaz pixka bat, haserreau pixka bat pasa dakidan. Ari gara, ez da, ultrakatolizismoa, eskuina, izan ere hori ari da, ez da, ekilek ondo esaten zuen bezala, bira hori ematen ari da berriro, eta orain ikusten dugun garai hauetan, krisi ekonomikoa, inflazioa gora, eta olako gauza gertatzen direnean, zerk ematen dion jende askori segurtasuna? Ez da, zergatikan, eskuinak, ultraeskuinak. Galdetu jendeari erregaia kotxea betetzea zenbat kostatzen den, edo argindarra, edo gasa, edo besterik gabe etxean 2 ordu bazaude ere gauean ze faktura iristen zaizun. Benetan, latza, hauxe egin dugun erregaien inguruko kale inkesta. Evidentemente ha hecho que la gente pues reposte mucho menos que antes. Antes venía la gente y lléname el tanque, ahora no, ahora échame 20 euros, échame 30 euros. Y en cuanto a la clientela, bueno, hemos recibido pues mucha crítica de parte de los clientes, pero bueno, como te comento hace rato, pues nosotros no tenemos la culpa del aumento del combustible. Creo que debería haber una campaña a fondo de por qué se está aumentando los combustibles y que la gente entienda que no somos los vendedores los que hemos provocado esta situación, sino que hay una situación de guerra, estamos viviendo un estado de guerra y bueno, es lógico que aumente, pero no somos nosotros los que están aumentando. Pues hombre, es una burrada lo que están haciendo. Al final tienen que entender que la gente que somos autónomos, tanto camioneros y demás, pues no se puede aguantar las subidas que están pegando. Jo, hombre, igoera izugarri handia izan da, eta, claro, soldatak igotzen ari ez direnez, pues, claro, gero eta txireagoak izango gara danak. Penagarria da nere ustez, egoera jasan ezina izango da, bueno, izaten ari daia. Eta ez dakit nolako izango den etorkizuna, baina ez dut oso positibo ikusten dana. Pues con ver los recibos y llenar el coche, el depósito del coche, pues ya te estás dando cuenta que es una barbaridad. Parece que has hecho un delito cuando llenas el coche. Y en casa, pues bueno, pues puedes bajar 1 grado, 2 grados la temperatura si quieres ahorrar algo. Nabaria da igoera, osea, nabaria da eta azken finean, pues, gu gaztea gara, joatea bidei bat egitea eta orain zatea pues igo dela asko. Ni adibidez, momentu honetan ez nago lanean, txikitxoarekin nagolako, baina nire zenarra adibidez, bai, lanera hori, kotxez autoz juten da, eta karota berak, bai, igartzen du. Igartzen da bai, igarri eta asko gainera, ez da? Zaizue gertatzen orain dela 3-4 aste, soilik pandemia ziteiten zen, orain pandemia ez existitzen, orain existitzen da bakoitza da. Iritsi zaizue fakturaren bat azken aldi honetan? Nire argitarrana ez. Ez dut izango zergatik. Utziko diogu frigitzeari baita ere, ze olioa ere asko garestitu da, orduan. Bueno, pentsa, ez, neurri guztiak gure osasunaren alde egiten dituzte. Ezin dugu kotxe hartu oso garestia delako, orduan, oinez gongo gara, edo bizikletaz, edo astoan. Mando gainean. Mando. Eta hori, ez, ezin dugu olio hori gastatu, orduan, bueno, dana
lurrinez, horiek, egosia. Dana dira abantailak. Atzo ikusi nuen, reportaje batean esaten zuten tabernetan, orain eguneko plater kombinatu horietako bat eskatzen baduzu, patata perjituak eskatuz gero, gehigarri bat, suplementu bat ordaindu beharko dela, patata perjituengatik entzun desanon, Hori esaten zuten. Baina ikusten naiz, ez Arabako patata eta olio sistrin bat erabiltzen ari baldin badira, begira, ikasiko dugu, zerbait aterako dugu kontunetatik pentsatu nahi dut. Nik Araba aipatu dezula, pasarte txiki bat, eren egun junintzane gasolina botatzea, eta zebilen bertan langile bat kartela jartzen, zeinetan jartzen zuen, aurretik ordaindu barzala jendeak ospa egiten duelako, ordaindu gabe. Osea, jendea badabil ospa egiten, ordaindu gabe, gasolina egiten. Badabil, eta orduan aurretik antakata, edo ez da gasolinaik. Bikain, ze ondo, oso ondo gabiltza mundua norabide zuzenean, edo dabil. Eta bitarte honetan, beste behin ere, notizi albiste eta malgarriak izan ere bidasoako muga, hortxe daukagu. Eta berriz ere, orain, ari garela hitz egiten, bai, errefuxiatuak ongi etorri, depende zein, ez da? Eta hortxe ez da, ze esan dugu, agian orain askotan ari gara entzuten gainera ez da, eske hauek ez dira errefuxiatu berdinak, esan dezagun hitz garbiekin ez da, hauek txuriak dira, esan nahi duzue, akaso lasaiago geratzeko. Badira zaporeakekoak askotan izan ditugu gurekin hemen saioan eta beraiek egiten duten lana ez da. Eta horixe bertan esaten dute, korridore humanitarioak bai, jende ateratzen ari da milaka. Eta norabide batean dihoazte, etengabean mugitzen, baina baldintzak ez dira berdinak denontzat. Ukrainiako konfliktua eta gerra noski oso garrantzitsua da eta zehoz egin behar dugu eta lagundu behar dugu hortan, noski baiet, baina egia da, gero, Melillan edo bidasoan gertatzen ari diren gauzak, beste adibide batzuk dian, daramatzagula ja, zakizen bat urte, gauza hauek jasatzen eta bizitzen, eta ja ez dira berriak, osea, iragarkiak ikusten baldi baitugu edo, egunkariak dira, gauza hauek ja ez dugu mailan jartzen ez da, ez dugu honi buruz ziten, orduan, pixkat uzten du edo, bai, azaltzen du nolako sistema razista batian edo bitzitzekean azkenean garrantzi asko ematen diogu gauz bati eta beste batzuei ez diogu hainbesteko garrantzia ematen edo. Ez diogu hainbeste garrantzia ematen sistema razista. Esan dut, zaporeak asko entzun dugula hemen gure saioan eta zaporeakeko kide dugun Miren Legorburu ere, noski? Bai, alaxe naiz, horretan ere egia da, orain... Zein da menua, Miren? Menua, a ber. Zaporeak urte osoan menu bera du. Otordu duin bat ematea errefuxiatuta daudenei. Gure kasuan, Lesboseko kampamentuan, errefuxiatuen kampamentuan dauden errefuxiatuei ematen alegintzen gera, hori da guk egiten dugun ale txikia. Jakinarren erakunde publikoak direla irtenbide eman behar diotenik drama humanitario honi. Eta ez gaitezen hipokritak izan, ez? Berriz ere salaketa. Urkullu eta Etxegarai agertu ziren Santiago zubian, esanaz, errefuxiatuak ongi etorriak zirela gure eskualdera, Irunen jarri dute haientzat harrera toki bat, eta asteburu horretan bertan gazte bat, bere bidea egin nahi zuen gazte bat desagertu da ibai horretan bertan. Orduan ez gaitezen hipokritak izan, erakundeak arduratu zaitezte. Errefuxiatuak guztiak dira, guztiak behar dute irtenbide bat, eta bitartean Zaporeak bezalako elkarteetatik gure aletxoa jarri besteik ez dugu egiten. Gutxienez izan dezatela egunean otordu duin bat. No time to waste my time, I'ma make them wait. I'm a pancake bitch, but I take the cake. I'm gooey in the middle, baby, let me bake. Waste my time, I'ma make them wait. I'm a pancake bitch. Zertan zara superona, Inez? Abila naiz daukate erratza horrelako abilezia bat, ez dakit intuizioa da no zer, baina gauzak, sentitzeko ikusten eta entzuten ez diren gauzak. Zein izan da, azken urtean gehien entzun duzun kanta? Olat Salvadorren diskoa, orokorrean. Orokorrean, edo zen? Bai, orokorrean. Bai, ez kanta bat, orokorrean. Orokorrean diskortara jota play, bai. Zer esango zenioke 5 urteko Inesi eta zer etorkizunekoari? Ines umeari esango nioke oso ondo egiten zabiz.
eta dena aldatzen da. Eta etorkizunekoari ere bai, dena aldatzen da. Por cierto, aurrekoan, kuskusio bat. Egon nintzen, Arrasateko gaztetxean, esan ziaten, zupazenekien Inez egon zala korista bezala gora betizu kantan. Hori egia da? Egia da. Gehiago esango dizut. Zika ez naben, gora, hey, gori, Bueno, hori, Aiora Renteriak abesten dau, eta gu ginen korista. Gehiago esango dutzu. Sortu ere bai. Eta gero betizu taldeak egin zituen disko batzuk, eta gu ginen diskoetako, nik kantatzen dituen jingleak, abestiak. Betizu, nahi duzu nahi gizu, betizu, nidara barruan dara mako. Eta niretzat, nire lehengo musikari bezala, musikari kontratatu profesionalak. Eta gero inen dituen disko batzuk, ze gero horregon zen betizu taldea, eta betizu taldea aurren diskoa grabatzeko, beraiei grabatzen genizkien guk giak. Maketa kantatzen genituen, eta gero, bai. Egon zen guai, bai. Nien nintzen betizun klubekoa, ni superbatekoa nintzen, klaro, baina, bueno. Nire bai. Bai. Waste my time, I'ma make them wait. I'm a pancake bitch, but I take the cake. Aurreko kamikaze izan zen, Eneko Gil dantzaria. Berak utzizun galdera da, dantza ikuskizunak ikustera zoaz, baiezkoa bada, zergatik bai, eta ezezkoa bada, zergatik ez. Ez naiz joaten. Eta zergaitik, ez dakit erantzuten. Lehenengo etorte zaidan erantzuna da, nire herriko antzokien ez delako programatzen dantza. Baina, berdin da, kontua da, ez zait iruditzen dantza denik disiplina eskuragarrien daukaguna. Alegia, ez da eskaintza mainstreamen kulturalean ematen den zerbait. Eta hemendik, hortik deia, agian programatu beharko litzateke gehiago dantza. Dakit zergait izan gustatzen zait, eta gorputzak izketan dabiltzanean gustatzen zait, baina ez naiz joaten. Datuko dut. Horain nire txanda. Bai, urrengoari galderatxo bat, guztia. Zer violentatzen zaituzu eta nork zapaltzen duzuzuk? Hainaiz, pentsatzen nor da urrengoa, pribatutik esango dizut. Bai. Inez, zea maravillosa ederra ondia eta Super eskerrik asko. Arri bitxi bat, opari bat. Eskerrik asko, oso gustara egon nahi. Gogotxu nentorren, Postenez. eta pozik nijoa. Eskerrik asko, segizuke bai, bale? Sorte pila bat, eta gozatu kubaz, eta gozatu bizitzaz, eta familiaz, eta matasunez, eta musikaz, eta zure gorputzaz, eta zure indarraz. Musu bat. Eskerrik asko. Bai. Aio. Gerarte. Agur. Balduzu ez izenik? Ez, nire gira da ez. Osi egiten didate, miren damorizak deitzen dit osigaga. Oso ona da. Ona da. Inez Gose, hori da nire izena, klaro. Inez Gose, klaro. Dauko asko improvisaziotik, hitz egiten dugu violentziai buruz, hitz egiten dugu gure etxeak nolako izan behar duen, izan behar du marika eta boiera, eta izan behar du transena, eta izan behar du, hitz egiten ditugu gauza asko buruz. Estena basko matxiruloan da ez daukaten lekurik, eta orden esan dugu, egingo dugu gure plaza. Nire nera bezaroa pasatu nuen entzuten. Rip, La Polla eta Manolo Cabezabolo. Eta nire izitzaidan gustatzen ez bat, ez bestea. Klaro, baina... Mondra. Esan neukan edoria edo Tapia Teleturia. Eta de repente gogoratzen naiz. No time to waste my time, I'ma make them wait. I'm a pancake bitch, but I take the cake. I'm gooey in the middle, baby, let me bake.